Larunbateko manifaren ostean, ba, Euskal Herriak markatuzun, argituzun zein zen jarraitu behar dugun bidea, bai demokrazia, bai bakea lortzeko. Argi dagoen ez da Euskal Estatuari hartu ditugun erabakiak eta hartu ditugun jarrerak ez zaizkiola gustatzen eta hori gelditzeko daukan modu bakarra, ba, errepresioa da. Terrorista y ladrón, gobierno español. Terrorista y ladrón, gobierno. Acción Coab, hasta tú. Acción Coab, hasta tú. Gobierno español, terrorista y ladrón. Atxo Euskal Herriak beste eraso berri bat jaso zuen. Beste eraso berri bat Estatu Espainolen eskutik eta kasu honetan 16 euskal hiritarrak hiritarrek jaso zituen eraso hori. Bueno, bereziki Rakaldo hori dagokiona da Javiren kasua, Javiren atxiloketa. Ba, Javi atxilotu zuten 7:30, goizeko 7:30 eta zuzenean ba Labeko egoitza eraman zuten. Hor egon zen zirko mediatiko horretan diru bilketa edo diru batuketa horretan eta zirko hori bukatu zenean arratsaldeko 7:30 inguru bere etxera eraman zuten miaketa egitera. Miaketa egin zutenean edo bere etxera eraman zutenean hor egon zen jendea herriko Barakaldoko hiritarrak bere babesa emateko eta 5 orduko miaketa egin ostean ikusi ahal izan genuen Javi egoera latz baten, baina bueno, gogotsu eta animoz beteta, ezta. Bueno, Madridetik datozen albisteak oso baikorrak dira. Alde batetik gaur 6 herritarrak pasatu dira epailen aurrean eta 6ak aske geratu dira. Beraz, horrek animatzen gaitu eta esperantza daukagu bihar gure herritarra Javi dena epailen aurrean pasatuko delako eta bueno, ea berriro ere gure artean daukagu. Hau dana salatzeko mobilizazioekin jarraituko dugu. Bihar antza denez pasatuko da Javi epailen aurrean eta hori salatzeko bihar arratsaldeko 8:00 bidoneratik manifestazio bat egingo dugu eta oso deialdi importantea eta garrantzitsua izango da larunbatekoa. Eragile ezberdinek deituta Donostian egingo da mobilizazio bat hau dena salatzeko.